Well done, boys. Looks like ice-cold sushi for breakfast. Neska mutikoek lotu gaituztelako. Askatu egingo zaituzte. Mila esker. Zer egiten duzu hemen? Mustroak kaskatu gaitu. Guk ez dugu gauzak txarrik egiten. Gure lagun izan nahi duzu. Bai! Gurekin bizi nahi zuen. Noski! Ederki! That I say, what do I say, Carol?